Ana Goitia, ze placer, hau elkarrezketa egitea. Benetan plazerra, zara zurekin. Nork esango euskun guri endala urte batzuk hemen bukatuko baino. Unibertsitate garaian, ez da? Bai. Bueno, gero hitz egingo dugu horren inguruan, bale? Bale, nahi duzu modu. Kasetaritza ikasi zenuen. Beti izan duzu argi kasetaria izan nahi zenuela? Edo kasetaritza ikasi nahi zenuela? Bueno, bai, nahiko argi. Nik uste txikitategia argi ikusten zala kamera aurrean egotia asko gustatzen jatela, eta ez dakit kasetaritza igual aktore lana gehiago txikitan. Bai, nik esaten, nik aktorea, eta beti, eta kastolan antzerkiak itxen, eta beti protagonista, edo narratzailea, edo tal, bai, beti. Eta ez dakit segatik, aktore lana pizkate albo batera utzi nuen, ez dakit beti entzuten zen, hori hobi moduan ondo, baina lan bat, lan bat. Eta gero bai, nahiko argi eduki nuen psikologia eta kasetaritzan artean ibili nintzen, psikologian prematrikulatu nintzen, baina konturatu nintzen kasetaritza izan berzala nira. Jurretatik pasaten nintzenean nire aitakin kotxian inoiz, esaten nion, nik egun ematen hemen egingo dut lan, ETV-ko txori horren. Bai. Eta nire aitak, bai, eta azkenean, begira, zan dezaket, amets bat behintzat lortu dela, lanean nago hemen eta. Lortu dozu bai. 13 urte dira, edo 14, izango dira ja lizentziatura lortu zenuenetik. Bilakaera bat izango zenuen, ez? Edo 11 lan, 11 erregistro... Bai, asko, jo, nigo horatzen dute nire karrerako lehenengo urtean, bueno, kriston emo usten. Osa, ni beti nota honak, eta, bueno, nahiko, bai, nota honak. Eta bat batian, ostras, ez dakit txirupenko edo lagun. Bai, lehen baian. Baina nigo, lehenengo lau joetekoan, aita nik itxien gota, nire aita barrezka, bueno, mesedez. Hemen pasatu dana, unibertsitatean hasi zarela, eta gauzak ez dira zela berdinak, eta beste modu baten ikasi behar dozu, edo beste modu baten azterketak egin, eta hori izan zen. Egia da, karreran ez nitzela motibatu asko, egia esan gaina urte pare bat utzi nun, osea, ez neban ondo, bai, ez nintzen motibatzen karreran bertan. Igual ez dagolako, hemendik bitu aldarrikapen bat egingo, baina igual ez dagolako guztiz edo nik uste nuen bezala zuzenduta, edo, bueno, karentzia asko ikusten ebazan, teoria asko, praktika gutxi. Hori da. Hori da. Eta konturatu nintzen praktikak egin ditu nion, gaina ETB-en egin ditun, baietz. Benetan, nire bokazioetan nire lana izan berzela kasetariak na. Baina hori praktiketan konturatu nintzen, ez? Arenago, ikusten eban baiet, baina ez taldetetik ezetz, eta bai. Eta gero ja lan munduan hasi nintzenean, guztiz, disfrutatu. Bai, egin izan dut hitzan lanean, Lekeitio eta Leartibaiko hitzan lan egin dut, irratian bai, Durango irratian egon nintzen nahiko denbora, gustora irratia asko gustatzen zait, ahotsarekin transmititzea eta asko ikasin eban, bai. Eta, bueno, lana pizka danetik egin dut, baina kasetaritzan munduan hori, eta telebista. Eta zein da gogoratzen duzun lana bereziki? Gogoratzen dutena oso nahiko oindala gutxi gertatutakoa. Igual bereziki nire lehenengo programa orkestu nebanean joan zan urtean atera kontuak. Bai, oso gutxi iraun eban denporan, eta hori, eta gaina nahiko akzidental esan hasi nahi bezain ondo, ze hor tartean, orkestran joala paralisis facial bat eukin eban, eta hilabete bat berandago zen nintzen. Hori zan platoaren barruan, ez da? Bai, platoan zan. Hori da. Eta egia esan oso gustora. Eske, oraintxe berriz firmako neban barriro programa hori egiteagatik, ze ekipoa esan kristona, platoko giroa esan kristona, oso gustora egoten nintzen, ezan egun bat urduri jarri nintzen, oso gustora, zuzenean izatea asko gustatzen jat. Zuzenean. Hori galdetu behar nizun, zuzenean edo grabatuta? Zuzenean. Dudari gabe. Badakizu noiz ezita noiz amaituko duzu, grabatzen danean, ez. Baina gaina adrenalina hori zuzenekoa eta asko gustatzen jat. Eta zer gertatzen ez da pasatzen. Aurrera. Bai. Eta kitxo. Baina dudabarik zuzenean. Bai. Unibertsitate garaiana ondo goratza oso polita? Bai, zugarri polita, zu bezalako lagunak egin bezalako. Bai. Ez pentsa, unibertsitate garaia esan dutzuten alen izan zen bezkat gazi gozo. Esan nik nahi neban gauza batein, baina ez nintzen zentraten ondo,
Torduan, pentsa baino gehiago irau bane ikasketa horrek irau eben, baina, bai, kafeteriko momentuak. Danaz dugu kontatuko, bale? Klasekoak be bai. Klasekoak. Maixu batzuk gogoratzen duzu ze kariña handiakin, egia esan. Beste batzuk ez. Beste batzuk gutxiago. Bai, beste batzuk gutxiago, baina normalian beti gogoratzen dora ze oso, bai, onak izan direnak, eta askotan lanean nagonean esaten dutela, jo, hau honek esan zidan. Ez? Hori maixu bat izatea da. Eta gaur egun zertan zabiz? Momentu honetan nago, berriz kamaratzean, nik normalian kamaratzean eitzen dola, hau Xabi eta atera kontuak izan ezik. Eta nago sukaldaria Joseba Arginanok aurkezten duen ETV bateko programa zoragarri hori egiten. Bai, erredaktore lanetan, jende aurkitzen, programarako, zu gaina hotza sartzen diozu programa. Eske leku danetan zago. Gehiagitan, igual, Hori sekule ez da gehiagin. Baina, hau da, gure lanbideak daukana, ez? Bai, egia da. Lanbide honek dauka, momentu baten, leku askotan zaude, eta beste batzutan batean ez zaude inun, Eta momentu horiek nola kudeatu behar ditugu? Ez horatzeko dinot, ze oso zaila da etxean egotea. Psikologikoki oso gogorra da. Zezaten dozu, nik uste dut egon behar zarela beti prest, jakiteko orain igual aurkezten nago, baina datorren hilean igual nire etxean nago lanik gabe. Oso argi eduki behar duzu. Orain aurkezten zaudela, edo gero edo lanik gabe, edo beste lan bat egiten ez dana aurkeztu. Osea, ez dana igual gehien gustatzen zaizuna, baina hori argi eduki behar da beti. Edo igual kasetaritzatik kanpo. Hori da, taberna batean, lanean, inongo arazorik gabe, ni egon nintzen 4 urte lanik egin gabe. Oso urte gogorra, krisi garaia, krisi izugarri etxean, ume txiki bat. Baina hori ere bada lan bat, Bai, etxeko lana bai, eta nik nahiago kanpoko lana. Ama izatia. Bai, niretzako askoz gogorragoa ama lana, beste nik nahiago dut, da, benetan esaten dut, etxean bai ondo, baina kanpo lan egin, eta gero... Deskonexio bide bat, ez? Bai, nik nahiago, badakit zer dan, eta gogorra da. Eta gaina ninaz pertsona bat gauza asko itxia gustaten jakona, berregia da, lanik gabe egon nintzenean, modako blog hori, El Rincón de Natxu, impulsatu nebala, eta oso ondo etorri zan. Ez dakidalako ezer egin gabe egoten. Hori holanda. Beti zerbait eduki behar dut. Baina hori ona ere bada. Bai. Azken finean ez duzu, aurrera atea behar dut, nola edo ala? Igual da kasetaritzan, kasetaritzatik kanpo. Bai, hori egia da, horretan egia da, eta eneban tabernan lana, eta ez jatardura, dozetan lan eitxea horri argi daukat. Egia da, guretzako dela, niretzat bintzat privilegio bat, kasetaritzan lan eitxea, zen nik asko maitxe duten ofizioa da. Osea, baina azke pile bat, eta urteak pasala, gehiago. Eta hori aguantatzen dugula asko. Gauza gogor, asko, eta esan tontuzutena, oin hemen zaude, oin ez zaude, eta hori, baina, mentalki preparata basa oso horretarako, gauzako betora ematen dira. Ez ondo, batzutan, ez ondo. Ze, zuk esaten duzu, dana, emon, eta bapatian ez ebez, ez, baina, holanda. Eta hori argi uki behar da holandala, tragatu, eta etorriko dira gero garaio biak. Baina beti dauz garaio honak, txarrak egon behar dira, onak etortzeko. Hori da. Jazta, baina hori asumituta gero. Hau igual ez dakizu, baina unibertsitate garaian nik pentsatzen nuen, neska hau, ze ondo janzten den? Benetan? Ze gustu daukan arroparako, eta gero ulertu dut, hori oso barneratuta zeneukala, moda oso gustuko duzula, eta aipatu berri duzu, El Rincón de Natxu sortu zenuela. Nola zan? Txikitatik, baina oso txikitatik gustatu izan jat erropak. Baina nik uste dut arrazoia daukatenetik. Osea, ez da gauza bat etor dirana gero, ez txikitatik neure ama ikusten eban, nire ama gustu handiko pertsonia da, estilosa, nire tia, mertxe gurekin bizizan, nire ama naiz pabe bai, eta nik oso estilosa, eta nik uste dut beraiengatik barreneratu dut, ni hiru mutil ni iruneba dauzkat, eta gero eta iruneba, moda ez dakitena zer dan bez, ez daukagu zer ikusirik, hiru mutil, eta gero ni ez neska bakarra,
Eta begira ikusten duzu, ez? Azkenean, zerikusirik ez daukan beste mundu baten dauden anaia, nebak, eta batean ni txiki-txikitati daukat. Eta hasi nintzen, nik ez dakit nola hasi nintzen, holan, bai, irratian nahitzen eban lan, Durango irratian. Gozo guztoko, nire bizitzako beste zati bat kazetaritzan polita izan zana, bai. Eta hor, bazkaltzeko 2 ordu nituen libre, gutxi gora bera, eta karo, bazkaldu eta oin zein godet. Ni bazkaltzen de gaina 10 minutua. Eta ezer ezin gabe ezin zarakon, ez? Hori da. Eta bai, irakurri, bai, ez dakiz, baina esan egon, blogak edo, nekin zer, bat zabalduko dut. El Rincón da Nacho, claro, erderaz. Orduan ezagutzen dituen 2 bakarrak erderazien, eta gaina ez dakit nungoak. Ze hau izan zen, jarri dieza egun data. 2008an. Itu? 2008an izan zen. Eta, esan egon, pizkat nire pasio biak batuko doraz, ez? Moda eta komunikazioa. Eta hola hasi nintzen. Baina gau, hasi nintzen idazten, ez neban espero, niri inork irakurriko nabenik. Eta begira. Inondik inora. Da batean, komentario bat, beste atakao zube bai, azten zara ezagutzen, bestea, lau, eta honek horrela egiten dau, neupe holan egingo dut, eta gero eta komentario gehiago, esaten diate, baina zuk ez duzu jartzen zure argazkirik. Zara, nik nola jarriko nire argazkia, beste batzuk eitzen dabe moduan. Nik eitzen eban, neuk egindako konprak edo nik guztan jaten diseinatzaile bati buruz hitz egin, edo. Eta ipintzen dituzu kriston erropa politak, baina jantzita ez. Eta esan nuen, ze letxe. Hombre, claro. Aurrera. Ja, baina orduan, inork esan eitzen, Gaur egun egia da. Atara argazki bihor. Holan. Ja, bai, edo bikoteari. Eta holan hasi nintzen, argazkia jartzen. Eta nik irtetzen eban apur bat estereotipotatik, irtetzen dut, guztiz, baino argalago neuam, esan behar dut. Baina ala ere, eta klaro, batzuk, ostras, nola zoa zu argazkiak eitzen, ez? Bai? Bai, bueno, hori zan egunerokoa. Zelan, zuk aldozuz argazkiak egin zu potola zagoz, eta zu, eta esaten nahi bala letxe, nioko indar gehiago eitzeko esaten eban nola ezin dutela, zer daukadoa, zer gaitzenik ezin dutez, igual arrazoi gehiago jartzeko, ze ez da inor, esan behar dut lehenengoa izan nintzela bai Euskal Herrian, taila hundien bloga, eta hori hau betez esaten dut, eta Holanda, Espainian be bai, eta Europan be lehenengotarikoa. Holan, ez ziren egongo asko. Eta esan behar da, horregatik sekulako arrakasta izan duzula horrekin. Nik uste dut azkenean jentiak ikuste bala pertsona real bat naizela, pertsona real bat, barrantzako zen makilo asko gitxi, zabala, altua edo txikia, baina pertsona real bat egunerokotasunean jazten daben erropak erakusten dituzena. Eta nik uste dut arrakasta hor egon zala. Ez dela betiko pertsona estereotipatu bat, dana igual ondo geratzen jakona, ez nik, nire gorputzari etekina ateraten dakit zorizionez, eta hori holan da. Zatzuk esaten, esken izatoko horreuten, nik ez dakit, baina innatua da. Eta nik uste tolan izan zela, eta batean, ez da marrakasta, ez dakit zenbat bizita dauzkala. Nik ez nekin hainbeste bizita dauzkaganik, bez? Ni idea, ez nekin, ideripez. Eta bai, eta esaten egon, ostras, bertigo pizkat beder bapatian sartu zitzaidan, esaten egon. Ni ameno kontaten, Donostien egona zela, asteburu pasa, nire bikotiaz ez dakinun, bakinun datena, igual gehiagin nago kontaten bebai, ez? Por bat... Ja, ez dakizula... Bertigoa, karo... Eta gaina duela 10 urte, edo duela 11 urte, ez da gaur egun bezala, igual... Ez da gaula horren barneratuta hori dana, ez? Ez genek izan bloja nora doia zen. Ezekiun, nik sortu nebanian bloga, ez neban, igual oin batzuk sortzen da moduan, eta oso ondo iruditzen ja, dirua irabazteko, edo fama bat eukitzeko. Nik orduan, zer pentsako neban, ezekigun zer zan blog bat, ez blogosfera bat, ez sare sozialak zer ziren, ezekigun ondinoko, zero. Osa, ez ebez. Orduan, noraino eramango neban, ez nekizan, orduan, izan zandana sorpresa, eta gero bebai, jentiari kalian, nire herrizan lekitxon adibidez, raro, entzun dozu, anak blog bat aukola, el Rincón, desde luego, holan zan.
Jentiak edo zer esateban, ze, klaro, eitxe ban berba, ez jakitetik, oza, deskonozimentutik, ez esateban, zer da bilorre beren argazkiak edoten, klaro, esan gauza bat, hain, oza, solokeri bat, esateban, zer da bilonek, beren hor jarritxa, beren, ez? Bai, baina... Ba, momentu horretan. Jente horrek, oza, eta gaur egun beba dago hori, ez? Baina atzera begiratzen badiozu, esara damutzen, ez? Bueno, sekula, ez? Eta, bueno, eske damutu, inoiz ez, guztiz kontrakoa, oso, oza, benetan, posikein dako lana, zenai barik egin dut gainera. Eta gaur egun jentiak alderantziz, jo, ze ondo, ez dakiz zer, hasi zanian ikusten zer da, nik esaten eban, bai. Kritikatzen hau, baina egunero, txixea itzen jun orduko, takata, sartzen da, orduan mobilian ez eukagun, aber, anatxuk gaur ze jarri da ben, zelen egunero egiten nun, egunero. Eta esaten eban, bai, nahi duzuna, baina zu txixea itzen joan orduko esnatzen zarenean, el rincón da Nacho, pum, eta hor ikusten zan, bizitak eta. Eta holan, eta gaur egun arte. Eta gaur egun esain beste, ez? Egunero igual ez dozu jartzen, baina mamia sartzen segitze duzu, ez? Gitxi, oso gitxi. Gero egitea da urte batzu pasa zeila, eta ikusten zan horre hortik bizi aldala, oso jende gutxik. Hori galdetu nahi nizun, pizkatxo bat hor dana jakitearren. Bai, eta jo esan eban, ni lanik gabe nagoen, aleginduko naz... Onietekin ateatzen? Bai, aldenik eta etekin gehien ateratzen, ze hor trampolin badaukat, esan errezia izan, ze ez dauko inor laguntzeko, zelan ingot, zelan irabazi da, zelan ze tarifa jarri, ze, klaro, zuri etorten jatzuz, marka asko, baina asko, publizidadia nahian zure blogean, eta emongotzut hau, produktu hau, eta horrekin egin hori. Eta, hasieran, bardin jatzu, baina ikusten dozunean, bizita asko daukozula, ez, baina eske ni aizetik ez naz bizi edo produktu hori ez dut jaten. Osa, ni janen berdot, eta jateko behar dut, irua. Eta lan bata, ze egunero nago argazkiziun behar naz, argazkizak atara, edita, idatzi, sartu, kriston lana da, emoten dago ez, baina egunero publikatzea zan, kriston lana askotan umea txikia, lo hartu umea goizaldeko ordubitan, eta goizaldeko ordubitan jartzen nintzen idaztera. Eta jendeak uste dudala, kontokeri bat, eta da oso lan gogorra. Ikusten da, bai, egun guztia du viajaten ara, eta hona ja, baina dago, egun guztia idazten, eta egun guztia Instagramen bere bizitza kontatzen, eta koñazo bat, holan da, eske holan da. Eta holan, baia behin tarifa batzuk eta jartzen duzuen, eta serio jartzen zainean, markak be serizu hartzen zaitxue. Hombre, ikusi behar dabe bai, ordaintzen dutzuenean, gero horrek buelta dakarrela. Osa, zezuk aldozuk ezurra esan, eta estadistika batzuk erakutzi, baina gero hori espada ikusten, eurak ez dabela saldo ikusten badabe, fuera. Nik gaur egun oraindik orduango marka batzukin jarraitzen dut lanean, danakin ez, ze ez daukat astirik, baina batzukin bai. Ze, peni emoten dut iztiat esan dozu, jarraitukot. Ez? Da, kampaina batzuk, nik kriston kampaina egin doraz, osea, Tiffany's, joia... Porta hori ikusi dut. Tiffany'seko joia... Tiffany's izan zen, joien zera bat egin genduna. No, osea, nik ez neban sinisten. Beste behin, ez modako portada hori, osea, egon nintzen beste celebrity batzukin, eta nik esatenean zer eitzen nik hemen. Da eurak bezaten, nor da hau. Jakingo dute, ja? Dagoneko, ez? Bueno, orduan enterazinean, eta beste Holandako beste marka baten bebai irudia, eta eguzkilore, Euskal Herrian, konfila bala bebidar neuaz, eta izan zala kriston esperientzi politxa. Sekula ez noa nire burua modelo moduan ikusten, eta gaur egun bez, ze ez ja gustaten, ze kostaitzen ja argazkiak etxea emoten dago ez, baina niri beti joaten gara, inork ikusten ez naben lekueta. Onja inbestora zaitzen, zeia, basartu jat pereza, zezaten da, bai, alperkeriza, bai, ja igual denbora hori libre daukaten denbora, ze jo, gure lanak denbora asko kentzen dau, nahiago dut aprobetxatu beste gauza batzutan, bai, pizkat alde batera egin dut. Rincón de Natxun, seguro, psikologoarena egin behar izan dozula baten bategaz, ezta? Ui, bai. Bueno, ezin jozu imagina, egunero, jasotzen ditun, baina
baina hamarnaka e-mail... Claro, ez que zu eredu izan zara jende askorentzat, esango nagot. Zuzaren bezala mundu zabalari erakustea. Bai, horretan hori ematen dau, ez? Nik hasieran esaten nago, Jesus, ez da inbesterako, baina gero ikusita zenbat kasu, zenbat e-mail, zenbat eskutitz jasotzen eban zan, inkluso eskutitzak, nik ez dakit zelan lortze bat, jente batek nire... Etxeko helbidea. Baina bildurrat. Hombre! Ostras! Baina, bai, bueno, e-mailak, jendia eskerrak emanez, nire esker ja beste pertsona badala, urte asko depresioan emonda gero bapatian bere bizitza aldatu dula, osea, negarrez irakurtzen, ni gaina oso negartian naz. Guraso batek, idatzi, eskerrak emanez, urte asko ondiela, eta bapatian psikologa batek esan ziola ikusi neska honen bloga, eta horri esker beste pertsona dela, bikoteak, bueno, emozioa itxenaz. Unkitu iten zara. Bai, asko. Eta gaur egun bai, Instagram da igual gehien erabiltzen dutena, unkitu egin. Esan dutzut, negartizia nazela. Baina, bai, Instagram bai, eta hortik askok. Eta inoiz joan izanaz pertsona horregana. Esan, Zepolitana. Oso gaizki dago, eta esan, Zepolita. Beraz geratuko naz. Geratu, eta sorpresa eman, eta... Gauza hauengatik eta beste askorengatik zaren bezalakoa eta asko estimatu zaitugu. Bueno, baina hori normala da, azkenean da noketzen dugu zen gauza tira, ez da eskerrik asko. Eta ze iritzi daukazu gaur egungo Instagram postureoaz? Benetan esango zu. Bai, benetan mesedez. Bueno, nago momentu baten pizkata zer. Bueno, berriz hasinaz apur bat lagun izaten, baina sare sozialekin pizkanago azerra. Egia da gu hasi ginenean, ni hasi nintzenean oso naturala zala dana, bai, bueno, naiz da posturak ipini argazkiziak etxeko, baina oso naturala zala. Ez genekiun hau nora doian. Ez ekiun guk dirua irabaziko dugula Instagramen argazki bat igotiarren. Edo ez dakiz zer jartziaren, hori ez genekiun orduan, izan da dana, bueno, evoluzio bat. Eta oso ondo ikusten dut jendiak kontu bat zabaltzea, negozio horretan sartzeko asmoarekin. Dirua irabazteko, eta hori oso ondo batzen dut. Ze gertatzen da? Jentia hasten da, eta uste dago hau dela, egun batetik bestera, hartu 30.000 seguidore daukazuz, eta ganera, ez da izen bakan baina, eta hartu ez da izen bate erropa, eta nahi dozuna, eta gaina ordainduko txut. Hori ez da holan. Behitu zen bat urte daro jaten ebiarrian, eta hori azkenengo urtean nik galdu indotela bai segidoriak, eta zeia ez jat ardura. Ja ez dotzat hainbeste importantzi moten lehenko moduan. Kalidadiari, kantidadiari baino gehiago moten dotzatelako. Eta, baina, karo, gaur, eitzen da hori, eta jorre, eske zinot, mesedez ipiniko, publizitako nazu zure Instagramian. Hori izaten haben bakotxeko sentimo bat emongo usten, honezkera beratzen itzan. Ez, egin lana, eta egin ondo, eta egin pasioz, hau, ez da tita eitzen den gauza bat. Hau, lan askoen jendeak ez dauka pazientziarik. Ez, eta gaina uste dau, ke suerte hainbeste ropa. Batzutan koñazo bat hainbeste ropa erregalatia, porque ni daukat nire logelaro, nire jantzi, bestidura ez zinatena dia sartu, eta zauz, kokoteraino azkenean atara, venga, talta. Eta nahi amorro maten ozta, oin esan dozunak, ze suertea, suertea parkatu, ni lanian egona zainbat urtean, eta hau da nire lanaren ondorioa. Fruitua. Hori da, eta orduan, karo, eske zuke zu anatxu, da segaitxin naz anatxu. Bintu zemat urte, anatxu moduan ezagutzeko bai, ez da holan. Gero beste batzu dago, oso ondo itzen daben euren lana, eta hori, eta esan behar da, horrek benetan estimatzen dora zela, baina, haude batzu nahi dabela, ja. Eta gainera, ze pasatzen da gaur egun? Erosten dira jarraitzaileak, erosten dira laikak, eta erosten da dana. Bai, Dana, Sara, dana. Zu kontxe kontu bat aldo zu hartu, erosten dozu ez dakiz ema segidore, eta venga, ni nazamen, onena. Baina, karo, ze pasaten da gero, marka bat etorten jatzu, ordaintzen dut, esaten dutzu hau nahi dut, eta ez dozu saltzen ezer, ze segidore horrek ez dira realak. Ez dira realak. Eta esango zut, Instagram herrik ezagunenak, asko kerosi da dela.
Gero hor lortu dabe, beste impulso asko, markekin, komunikazio agentziak egindako lanagatik, edo urak egindako lanagatik, baina askok, pentsaten dugunok dirazela, askok erosi itzen dabe, askok. Obiak, txarrauak, baina askok. Orduan horrek zerra itzen dago, esaten du, ez du merezi. Lehen askoz naturalagoa zan, lehen sekiun nora esungo da, esate utzuen barbaridade bajeiter batek eta zure segidora dana, patzezia, bai, eta... Ez ere politagoa zan igual. Bai. Gero egia da, heiter asko, bai, anonimatuak, moten dotzuz, keston disgustuak, eta negar, eta gehiago zure familiakin sartzen badira, eta hori, baina hori da, 100% oso ona. Eta gaina pentsatu behar da, jende horrek ez zaituela esagutzen, eta ez dakila zu nolakoa zaren, eta... Bai, hori da, hemen dizartun demendik urtean, min aldotzuei, baina gero ja, urteakin ja... Adin kontua dira horiek. Bai, txirrestetzen da berredanak. Ba, kizu zerana? Zer? Agortu zaigula denbora. Bai, zera. Bai? Benetan. Zer da begu, ja, ordu erdi ezin sinistu. Gutxu gara, bera. Bueno, ba, niri motxan, ja. Igual doble enbiardo. Bigarren zati bat egingo, seguramente. Bai, gauzasko geratu dira, niñoko esateko. Ba, orduan, egin barko gu. Ni baitxe plazer bat. Nik berbaitxea, gizu zer bat. Eskerrik asko, Ana. Ba, zueri plazer bat. Eta sorterik onena. Zeuri, bai, eskerrik asko, benetan. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.